Arratsaldeon guztioi, bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman bertara gerturatu zarien guztioi. Magikin hitz egiten egon ontxe bertan, jende gutxi gauzela, baina berdin da. Berdin da, garrantzitsuena da, lehenengo aldiz, euskera utzian egindako ekitaldi bat izango dala, eta nik uste dut hori dela garrantzitsuena, eta gizien bat, industriakin zer ikusi izadakan, hau lehen pausua besterik ez da, eta ziur gauz beste hainbat etorriko dirala urrenguan. Horraitzik, gaur bertan hitz egingo dugu, ba, adimen artifiziala eta hizkuntz teknologien arteko lotura, ez? Ba, hemen adimen artifiziala ikusi dozue aplikazio asko ditxula, industrian eta beste hainbat lekutan, eta haina adimen artifizialak be, gero gai desberdina jorratzen ditxu bertan, baina gu konkretuki gai honi buruz hitz egingo dugu. Baina nire leheneko hitz hauek ez dire izango alde teknologikotik ez dut hitz egingo, baizik eta euskera. Euskera uste dut, kasu honetan nire tokatze jatana, gero etorriko dira teknikarixak, eta ja hitz egingo dabe gauza detailan gaiari buruz, manik euskeran zentratu nahi do nire itzaldiza. Gero parkatuko ez da zua itzaldiza ukatu eta gero segiduan jun behar izan ez, baina baki zua hemen espriko jende asko dago, eta edo zer gauza behar badozu egur aldetik, ba, bertan egongo garala. Euskerarekin, a ber, gu azkenian entitate publiko bat garan enean, industriaren garapenaren arduradun, ba, hori da gure helburu nagusia, ez? Industriak ba, balio erantzia sortzia modu desberdin askotan. Baina la, hortaz aparte, gu ere entitate publiko bat garan moduan, ba, sozialki ba, ardura badakau. Eta hori ardura hori modu askotan adierazi leike, baina bat gure kultura, gure hizkuntzan konkretuki datza. Eta horregatik, aspaldidanik, ba, Sprint, ba, orain dela bi legaldi, hasi ginean euskerarekiko ba, pausu garrantzitsu bat emoten, euskerak dakan garrantzia benetan bere lekuan lahatzeko, eta gehien bat, industria arloan. Dano dakigunez, edo bintzat dano suposatzen dugunez, ba, euskerak industrian ba, nahiko aulesi asko ditu, arrazoi desberdinagatik, aukerak ere baitxo, baina gaur egun, bueno, beregoera ez da guk nahiko genukena, indartxago izatea nahi dugu, eta horregaitik guk bere garaian, orain dela, bueno, aurte eniaz hasi ginean pentsatzen, Indeus, ekimena sortu genuen. Ekimen bat da, non gehien bat enpresei laguntzeko. Ekimen honen hasieran euskera izan zen gure helburu, hau da, euskera industriara eramatea. Gero behar ikusi genuen, Euskadin, gune desberdinetan, gune hauen arabera, euskeraren erabilera, handixagoa edo txikixagoa zala, mehagu baina nahi genuna zen, euskera bultzatzia industriaren bitartez. Nola sortu da, hau, bueno, entitate publiko desberdinek sortutako ekimen bat izan da, enpresekin batera. Hau adibide argi bat da, nola elkarte publiko eta pribatuek elkarrekin lan eginda, sinergia zor dezaketen eta indar gehiago lortu, helburu konkretu bat lortzeko. Kasu honetan eta benetan eskertzea nahi dut, noski Espri, EBE, Euskadiko Energia Erakundeak, Gobernuko Hizkuntz Politika Sailak eta enpresek egin duten ahalegina proiektu hau aurrera eramateko. Eta horrekoan, esate ahaztu zait, bere garaian euskera ardatz moduan hartu genuen ere, geroago konturatu ginen, benetan euskera enpresetan errotxia nahi baldin badou, euskera balio erantzizko zehozer behortu bat degula. Hau da, proiektu hau ez daun nahi euskera bultzatzeko bakarrik izan. Ez daun nahi proiektu kultural batean bihurtu. Baizik eta proiektu industrial batean eta enpresek ikus dezaten nola euskeraren erabilerak balio erantzia ekarriko dien bere produktu edo zerbitzuei. Helburuak hemen dituzute. Hene sartuko banak helburuetan, garrantzitsuena da, helburu hauek gehien bat enpresei zuzenduak daudela, vale? Eta hemen ikus ditzazkegu, eta zeharkako helburuetan gehien bat oso garrantzitsua izan da, eta hau uste dut oso argi egon behala, euskal erabiltzaileen sare bat sortu behar dugula. Nola sortu ekosistema bat,
hemen beste esparru askotan gertatzen da moduan konturatzen gara behin ondokoekin hitz egiten hasten garanean, askotan konturatzen gara ondokorrek be euskararen erabileraren alde dauala, enpresa batek euskararen alde nahi dabela baina ez dakila nola hasi. Horraitzi proiektu honekin hori da behin nahi duguna, euskal eremu hori sortu eta danon artean euskara bultzatzeko industrian. Lau lantalde daude, hau enpresa eta alde publikoetatik gehien bat ataratako hausnarketatik ataratoko ondorioak dira, inguru digitala, euskarazko produkta eta eraiek publikoen papera. Hori uste du gaur egun dala euskara lantzeko edo jorratzeko sortu behar ditugun lantaldiak. Eta gero laugarren taldea da euskararen erabilpena oso murritza duten enpresei zuzendua. Esan dudan moduan desberdintasun handia bai ditu. Badaude eremu edo enpresa konkretu batzuk euskararen erabilera oso edatua dutenak, baina badaude beste hainbeste euskara ia erabiltzen ez dutenak. Ze tresna ditugu azkar lau. Lehenengo Indeusgunea internet bidez Odeian lan egiteko sortu dugun tresna bat izan da eta Indeus proiektuan parte hartzen duten enpresek bertan informazioa partekatzeko balio duena. Laguntza programak gaur egun Sprik dituen programetatik lau gutxienez euskerari balio berezi bat emoten diote bikain ziurtagiriari konkretuki eta bikain ziurtagiria duten enpresek azkenean diru laguntza handiago bat izateko aukera izango dute. Mintegiak gaurko modukua eta lehen esan dute moduan, espero dugu hemendik aurrera be mintegi gehiago izatea euskara hutsezkoak eta zori bakarrik. Guzti zabalik gaude jendeak dituen aholkuendako edo beste dozein ideiei be bide emoteko. Eta gero azkenik eta industria berriaren hiztegia. Azkenean euskara bultzatu nahi baldin badugu industrian eta arazo handi bat beti izaten dira gai edo hitz teknikoak. Baue aurre egiteko hiztegi bat landu dugu eta horren urteetan hiztegi teknikoa, hiztegi hori be edatzen jungo gara. Eta besterik ez, eskerrik asko bertan egotiagaitzik. Nik esaten duten moduan, talen esan duten moduan, gaur jende gutxi bildu gara, baina benetan atxean ditugun pertsonak asko dira. Eta garrantzitsuena da, euskerari balio erantzizko kutsu hori emotea eta enpresetako zuzendariek eta langileek hori ikustia. Eta orain datorrena da Euskal Herriko Unibertsitateko izzentruko Ola Txarregi eta Kepa Sarasola etorriko dirala, adimen artifiziala eta hizkuntz teknologien arteko ikuspegi orokor bat emango dutenak, eta gero kasu praktikoetara jungo gara. Arantza del Pozo Bikontekektik eta Josu Astiria Elhuyarretik. Eskerrik asko.